Kaixo! Argitu nahi dugu Booktuber Boom lehiaketarako grabatu dugula bideo hau. Eta hitz egingo dugu liburuaren idazlea Juan Mari Irigoyen da. Beraz, sartu bideoa! Aupa! Gu Leire eta Maider gara eta ipuin batean bezala liburua gomendatuko dizuegu. Ipuin batean bezala liburuan Sararen historia kontatzen hasten da. Sara, medikuaren itxaron gelan dagoen bitartean, bere umetako historiak eta pasadizoa kontatzen hasten da. Monja Espainiar eskola batetan ikasten du eta bertan Arantza izeneko neska bat ezagutzen du. Arantza bere lagun mina izango da eta Euskal Herriagatik edozer gauza egingo zutela zine egin zuten. Sarak Edu ezagutzen du menditalde batean eta Edurekin ezkontzera zioanean ies egiten deo Alpujarretara Sergiorekin. Adarekin hainbat eztabaida izan zituen eta hiru urte geroago Sergiorekin erlazioa bukatu zuen. Emanuel ezagutu zuen eta Emanuel drogetan zegoen gizon bat zen. Hain zegoen maite minduta Sara drogetan sartu zela berarengatik. Sarak zorte txarra izan zuen amodioan Ander ezagutu zuen arte. Saren historia kontatu ondoren, Anderren historia kontatzen hasten da. Anderrek ere zorte txarra izan zuen amodioan Sara ezagutu zuen arte. Sara eta Ander ezagutzen direnean, haien momentu politak eta eztabaidak azaltzen ditu. Historia gazio gozo honek negarrak eta barreak aterako dizkizu. Ipuin honetan kontatzen den historia asko gustatu zaigu. Liburu hau irakurri ondoren bizitza beste bi gauzetekin ikusten duzu. Anima zaitez irakurtzera! Bizi izan dituen... Historia! Hain zegoen maite minduta Sara! Joan, Sara ezagurut... Badadada, itio! Kasi oso honek barrak eta negarrak aterakuzko... Badada, itio! Bale, historio honetan kontatzen diren pasadizo... Pasadizo! A ver... Bale...